eskerrak eman nahi dizkizuet egindako proposamenengatik eta bereziki egoerara egokituta lanean jarraitzeko egin duzuen ahalegin guztiagatik. Tolosan, urtea daramatzagu eskola agenda 21 egitasmoaren baitan ikastetxeekin elkarlanean Tolosa hobe baten alde lan egiten. Jasangarritasun, iraunkortasun eta parekidetasun ikuspegitik. Baliagarriak dira egiten dituzuen kargun guztiak, lan guztiak egitasmoa mantzeko oso kontutan izaten ditugulako egiten dizkiguzuen proposamenak. Eta hauexek dira egindako proposamenei gure erantzun eta ekarpenak. Azokak eta Tolosako azokak. Tolosa ezaguna baldin bada larunbatero hemen Tolosan egiten diren azoka 3 espazio ezberdinetan. Azokan ekosistema bat osatzen dugu. Elikadura katearen ekosistema osatzen da azokarekin. Azokan elikagaiak merkaturatu egiten dira. Baina hori hasi baino lehenago lurra da. Lurra da garrantzitsuena eta baserritarrak. Baserritarrak lur hori erein, prestatu eta larunbatero bertara etortzen dira produktu horiek merkaturatzeko. Azokaren ekosistema esan dizuen hortan, hemen erakunde ezberdinak gure eskumenak ditugu. Jaurlaritzak bere ditu, aldundiak berea, gehien bat edo baserritarren profesionaltasuna, lur horiek nola erein behar diren eta nola, eta esaten dizuen bezala Tolosako udalaren eskumena hoxe da, produktu horiek merkaturatzea. Orduan, gure eskumena da 3 azoka gune hauek ahalik eta egokien egotea produktu guzti horiek edo merkaturatzeko. Azoka guztiek izan behar dute, bere mailak ondo jarri behar dira eta behin baserritarra etortzen denean, gehien bat edo mantendu behar dugu edo gune horiek edo 3 gunearen batura eta gehien bat edo merkaturatzeko leku seguro bat izan bezala. Egun bizi geran egoera honetan, COVID-ek azokak ebai bere baitan edo aldaketak izan ditu, eta horiek izan da gehien bat edo kokapenengatikan. Proiektu guzti horietan eta azokaren inguruan, esaten dizuen bezala, 3 erakundeak urte luzez gabiltza lanean, eta momentu honetan eta berriki Tolosako udalak azoka laguna proiektuan martxan jarri du. Esaten dizuen proiektu horretan ekosistema guztia gaude. Bai daude baserritarrak, baina etortzen diane gehien bat kontsumitzaileak edo bertan daude. Ekosistema horretan esan dezakegu edo Tolosa Laguna proiektuan gaur egun 1800 partaide daukagu. Tolosaren udala zer egingo du? Azoka Laguna proiektua sustatu, suspertu eta gehien bat edo baserritarren alboan egotera gauden egun garainak. Kanpaina ezberdinak egin dira azken urteotan. Zaindu Tolosa esaterako. Herritarrak sentsibilizatu, kontzientziatu eta informatzeko. Isuna jartzea baino pedagogiaren bideari eutsi nahi diogula. Birziklatze tasa Tolosan altua da, 170 ingurukoa. Baina gehiago eta hobeto birziklatu dezagun, laster kanpaina berria abiatuko dugu. Atzemandako arazoei irtenbidea emateko. Edukiontzi zein konpostaguneak herritarren beharrak kontuan izan da daude kokatuta. Konpostagunea jartzeko, konposta egiteko prest dagoen herritar kopuru jakin bat behar da. Eta horiek ezartzeko berdeguneak ere bai. Gaur egun 8 gune daude Tolosan. Edukiontziei dagokienez, etxeetatik 150-200 metrotara daude kokatuta eta bizilagun kopuru handia dagoen guneetan edukiontziak bikoiztuta daude. Bilketari buruzko ibilaldiak ere ondo zehaztuta daude eta egunean bitan hustutzen dira edukiontziak. Bilketaren zerbitzua eskualde mailan egiten da eta mankomunitateak kudeatzen du. Kale garbiketarekin batera eskaintzen den zerbitzurik garestiena. Janari xauketaren gaian 2 lanildo nagusi lantzen dira. Alde batetik, udalak egiten du diruz lagundu edo espazioak utziz elkarte batzuei, ze elkarte hauek egiten dutena da gehien behar duten jendeari lagundu eta adibidez zutani bezalako elkarte batek
kudeatzen du elikagaien bankua. Elikagaien bankuak egiten duna da, bai supermerkatu edo jatetxe sorratzen zaizkien janaria nolabait gehien behar duten pertsonei banatu. Edo baita ere begi elkarteak aterpetxea kudeatzen du eta aterpetxeak ere baditu beste akordio batzuk eta sorratzen den janaria behar duten pertsonei banatzeko. Hori alde batetik, bestetik baita ere egiten dira kanpaina desberdinak, adibidez eskualde mailan Tolosaldea garatzenen bitartez egin da kanpaina bat jatetxetan eta bezeroak ontziak banatuz sorratzen den janaria etxeara banan izateko. Edo udalak ere egin izan ditu kanpainak, errezetak eta tailerrak eginez sorratzen den janariarekin beste janari batzuk eta bazkai batzuk prestatzeko. Mundua, gizartea, etengabe aldatzen doa, baita Tolosa ere. Eta mundua aldatzen den bezala, herritarren beharrak, kezkak, iritziak ere aldatzen doaz. Horregatik, Tolosak aurrera egiteko eta garai berritara egokitzeko beharrezko dugu, haur gazte eta nerabeen kezkak, beharrak eta iritziak ezagutzea. Horretarako, baditugu hainbat tresna, herritarrekin elkarguneak bilatzeko eta elkarren ezagutza izateko. Hala nola, Tolosatzen aurrekontu parte hartzaileak, Tolosatzen eskola irekia eta baita ere Tolosatzen keinu txikien herri aliantza. Aukera ematen digute proiektu horien bitartez, herritarren beharrak, ezagutzak eta iritziak ezagutzea. Eta gaztenei begira ere baditugu eskola agenda 2030 edo aurren hiria bezalako proiektuak gaztetxoenen iritziak jasotzeko. Aurten, 2021 urtean, azterketa sakon bat egingo da baita ere, hau gazte eta nerabeen sailetik gidatuta, hau da, gazteria sailetik gidatuta, gaztetxoenen behar, iritzi eta galdera ezagutzeko eta azterketa bat egiteko. Hartara, hobeto erantzun ahalko diogulako udaletxe bezala gazteen beharrei eta modu egokiagoan eskaini ahalko dugulako ere zerbitzu desberdinak. Zentzu horretan, lortuko dugu azterketa emaitza hauek ezagutu eta gero modu egokiagoan edo gertuago jardutea zuen beharrekiko eta baita ere asmatuko ditugu edo landuko ditugu bestelako elkar komunikatzeko tresnak. Izan ere, informazioa oso importantea da eta gure kezkatako bat da beti ere informazioa ahalik eta modurik osoenean helaraztea herritarrei eta baita zuei ere. Eta horretarako saiatuko gara baita ere mundua aldatzen ari delako, zuekin komunikatzeko kanal eta modu berriak lantzen. Tolosa herri jasangarriagoa bihurtzeko eta aldaketa klimatikoari aurre egiteko helburuarekin udala dagoeneko estrategia lantzen ari da. Estrategia honen barruan, transizio energetikoa eta elektromugikortasuna lehentasunezko lan esparruak izango dira. Mugikortasun plan berria ere bai, eta dagoeneko hainbat ekimen ditugu martxan alor horietan. Hiribus elektrikoa eta kargarako puntuak, eguzki plakak udal eraikinetan, jasangarritasun energetikorako diru laguntza, konsumo arduratsua sustatzeko kanpaina. Bidea dugu egiteko, baina elkarrekin eta zuen proposamenak kontutan izan da, urratsak egingo ditugu Tolosa jasangarriago, iraunkorrago eta parekideago baten orden.